lehenengo gauza da, lehenengo arrazoia da, zeren eta taldeko lauretatik bi pertsonok rock musika entzuten dugu, eta interesgarria iruditu zitzaigun gai hori, eta pues, gustoko izan dugu gai horretaz bideo bat jorratzea. Eta bigarren arrazoia izan da, zeren eta gai honi buruz ez genuelako gauza gehiagirik aurkitu, eta pues, hori nola mangantza gehiago eman zigulako bideoa egiterakoan. Bueno, baimena eskatu genuen talka astegunea hartzeko eta hor bertan elkarrizketa egiteko eta informazio gehiena uste dut atera dugula elkarrizketatik eta datu batzuk internetetik. Klasean egindako lehenengo gauza beste urteetan egindako bideo irabazleak ikustea izan zen. Bideo hauetatik ideiak hartu genituen eta oso baliogarriak izan ziren guretzako. Gai aukeratzeko brainstorming metoda erabili genuen. Klase guztia ideiak bota zituen eta ordenagailu batean apuntatu genituen. Gero klase guztiak taldetan banatu zen eta talde hauek gai bat aukeratu zuten. Guk Euskal Rock Radikala gaia aukeratu genuen. Hurrengo egunean gure klasera bi adituak etorri ziren. Aditu hauek oso esperientzia handia zuten gai honi buruz eta azaldu ziguten nola zegoen lehiaketa eta nola beraiek beste urte batzuetan bideoak egin zuten eta hori. Guk ez genekien nola editatzen. Orduan editatzea ikasi behar genuen eta egon ginen bi klase edo hiru ez nahi gogoratzen editatzen ikasten. Shotcut programarekin. Bukatzeko Creative Commons lizentziak zer diren, zertarako erabiltzen diren eta nola erabili behar diren ikasi genuen. Musika eta argazkiak sartu ahal izateko. Eta hau izan da klase editatzen eta grabatzen hasi aurretik egindako gauza guztiak. Hector Medel bideo edizioaz gehien bat arduratu egin da eta bideoaren musika erabaki egin du. Markel Santos elkarrizketa antolatu egin du, elkarrizketaren galderak egin ditu eta azpitituluak egiten ere lagundu egin du. Gaizka Txakarte edizioan lagundu egin du eta ofa hotza ere egin du. Nire partez subtituluak egin ditut, elkarrizketaren bideoaz arduratu egin naiz, eta ofa hotzaren gidoia nik idatzi dut. Guk erabilitako baliabideak hauek izan dira. Shotcut edizio programa erabili dugu bideoa editatzeko, Audacity programa erabili dugu audioak editatzeko, eta audio hauek jamendotik jaitsi ditugu Creative Commons lizentziak daukaten deskargak egiteko. Eta bideoaren irudiak Googleetik atera ditugu gehien bat. Eta gero azkenik eskerrak eman entrevistatuari, Jesusi, uneko bat asoziazioaren kidea, eta honen gauzak eramaten dituena, eta Maia Goikoetxeari eta Juan Carlosi sari honen rekisitoak eta nola egin behar den eta prozedura eta hori guztia azaltzeagatik. Eta hau izan da guztia, oso interesgarri iruditu zait, niri eta nire taldekidei horrelako gauzen bitartez gure kulturaren eta Euskal Herriaren inguruan gehiago ikastea. Eta eskerrik asko eta hau da guztia.